eta jarraian primizia bat eskaintzera gatozkizue. Eta horretarako dauzkagu hemen, gehituko kideak diren Lander Berges eta Joseba Rekalde. Ongietorriak, eh? Zer modu zinemaldia? Mil esker, bai. Oh. Pues ondo, ja bukatzeko txampa horretan eta nekatu arraino gineak urtero gertatzen zaigun bezala, baina gustora, gustora. Nekatuak, bai, baina pozik, baita ere, noski, nola ez. Bea. Bueno, Sebastiane, sariak ematen dituzue zuek zinemaldian, bat dagoeneko eman duzue, Sebastiane Latino, eta bat falta da emateke. Bai. Aipatuko ditugu biak, ez? Bat eman duguna, hitza ginen dugu. Bai, nebazu Sebastiane Latinorekin hasi gintezke, baita ere... Zazpigarren aldiz, eta beti ematen deu gaina festivalaren o zinemaldiaren hasieran. Horizontes Latinoseko saio horren barruan, normalean lehenengo pelikula jartzen dana izaten da, guk urte horretan hautatu dugun Sebastiane Latinoa. Oso ekitali maitea daukagu guk ere, benetan oso harreman estua eta polita sortzen da egileekin, artistekin, eta bar, ez, hor oso... gune eder bat sortzen dugu gure artean, eta aurten izan du da Temblores entzat. Temblores jaso du, Sebastiane Latino, saria. Bai, jende asko ikusi du, arrakasta handia izan duen pelikula bat da, eta bueno, alde horretatik gu ere oso pozik, ba, bueno, guk hautatutako pelikula batek garralako oihartzuna izan du duelako gero zinemaderen barruan, ez? Temblores zazpi azte dara matza Guatemalako zinemetan, así que... Bai, bueno, bai, eta orduan harrera ere ona duan bertan, oso. Ez da? Bai, eta beraiek ere, ba, ikusi behartzaiek gero, ba, bueno, guk beti izaten dugu tartetxo bat beraiekin egoteko, emanaldi aurretik, gero ere bai, eta jo, ba, beraiek ere zepozik, ba, kursal bi honetan, Horizontes Latinoseko saioaren hasiera horretan, pos horre maten dan, ba, jendearen harrera hori, txaloak, hartatzen zaie benetan, benez merezi duten bezala, eta guretzako ere, azken finean, Sebastiane Latinok lan handi bat dauka atzetik, guk urte osoan ekoiztu diren pelikula latinoen gehiengoak, ba, hogei bat edo hogeita piko bat uste dut izan duziala dengo urte honetan, hogeita lau bat ikusi ditugu, pantalla txikietan, ordenagailuetan, eta horrela, ezberdina da. Baina lan bat egin dugu, eta guretzako ere, ba, poza handia, ba, bueno, gero gurek ukautatutako pelikula horrek, ba, barrakasta hori izaten duenean jendearekiko, ez, sala horretan. Eta ni pertsonalki, beti gehatzen naiz ikustea, zertigan oso ezberdina da, ordenagailuan, claro, edo pantalla batetan, beraiek horregonda, gero kolokioa, eta benetan, ba, bueno, oso pozik. Zuek hautatutako hori, ongi hautatua izan delaren emaitza, ez da? Bueno, nintzat hori gustatzen zait, ez? Bai. Ulertua gerala, edo, bueno, bai. Ongi. Eta kasu honetan, Temblores ikusi ez duen arentzat, nik uste dut, hausnarketa oso bizia eta oso egunekoa egiten dala. Guretzat ez ezaguna pikin bat, zertikan erlijioak dauka zer ikusi asko pelikula honetan, Guatemalan kokatzen da, baino beste modu batetan zan edut guk ere badugu zer ikusi erlijioarekin, erlijio katolikoarekin, baino nik uste dut gaur egun erlijio katolikoak gure herrian ez daukala alako podererik, naiz eta badaukan oraindik. Baina Guatemala bezalako herri batetan, hemen konkretuki gaina Eliza evangelistak azaltzen dire, eta azaltzen da prozeso oso bat nola martxan jartzen duten, familian gandik aldendu nahi duen edo bere seksualitateaz ardurat, bueno, konturatu den aita bat, familiko gizon bat, bide bat hartzen du, bere armariotik ateratzen da, nolazpaite, eta erabaki horren aurrean nola martxan jartzen diren hainbat eta hainbat tresna, mekanismo, Eliza honetatik bideratua gehien bat, eta ez teo guzti esango, zertikan, bueno, nik uste dut, orduan Temblores ikustera joan behar dugu. Hori da, bai. Baina interesantea dala, gaur egun ikustea, hemen ere, ez da denbora asko entzun ditugula Alcalá de Henareseko Elizbarruti horretan eta ba omen zeuden horrelako ba nola esango duke euskeraz ba bueno ba berrikasi proiektu batzuek nun eta persona ba jendei erakusten duten benetan nola izan behar duten, ez? Erizak nola mandatzen duen izan behar dutela, hemen ere badaudelako kasuak, baina bueno, pelikula honek azaltzen ditu ara eta gehiago, eratuagoko ba, terapia eta lan batzuek nola egiten diren gaur egun
munduaren zehar eta herrialde hoietan. Bueno, orduan hemendik gonbitea Temblores ikustera. Bai, benetan hausnarketa ederra da. Sebastianen Latino sariari dagokionez, 7. urtez esan dugu, baina bada beste bat, 20. urtea duzue Sebastianen saria ematen. Ba, bai. Eta hori da falta duguna. Ez dakiguna oraindik. 20. urtean, nia zinintzenian zinemaldian, bai. Lehenengo Sebastian ez ari eman zan, eta urten hemen nago, ni... Ez dituzu eta 20 urte, Lander. Eta, ba, zea, hanka bakoitzan. Ah, bale, bale. Baina, beno, eta urtengo saria... A ber, adi, urtengo saria, Sebastian ez ari. Monos filmak irabazi indu, Alejandro Landesen Monos filma. Kolombiatik etortzen den filma bat da, eta batzutan, saritu egin dugu, batzutan, bi dikotomi binarioan lausatzen den mundu batean bizigarela iruditzen zaigulako, ez? Eta Monos filmak gauza guztien bi aldeetan eta inonez jartzen delako. Aldi berean, gauza guztietan baino inonez. Gure realitatean, batzutan iruditzen zaigu, bi gauzen artean aukeratu behar duzula beti, ez dakit. Emakumea edo gizona, gay edo bi edo heterosexuala, ez dakit, gaizkilea edo biktima. Eta Monos, bi aldeetan jartzen zaitu alde guztietan. Gainea badago, pertsonai queer bat, Rambo deitzen dela, eta Rambo, ez dakit nola, kompas morala, taldeko kompas morala da. Ez dakigu, ea emakumea edo gizona den, baina ezkesa igu inporta. Eta batzutan, ez dakit, gure realitatean nola etiketa guztia dauzkagun, hainbeste etiketak, eta Monos pelikula etiketa hauek ezabatzen dituela pixkanaka. Ez, imaginatu, bizitza metafora bezala jungla bat dela, eta gu, na, jungla horretan zartutuak gaela. Orduan, ez dakit, ba, despistatu nola, hainbeste zuaitz ikusita, despistatu egiten zaela, ez, eta... Ez tabaidak importantei buruz, azten zaizkizu. Ez dakit, ba, indarkeria, emakumeen kontrako violentzia, seksualitatea, ez dakit. Eta Monos pelikula hori hausnarketa oso interesgarria egiten du. Eta gaina, pelikula kriston interesgarria da. Osa, dauka erritmo trepidante bat, eta disfrutatzen da. Osa, isertzen zaren ian zinean, disfrutatzen duzu hasieratatik bukaeraraino. Bueno, Monosek orduan islatzen du nolabait ere hausnarketa guzti hori, ez da? Hoixe. Bai, gertu eduki dugu baita ere, bigarren pelikula, Le Milieu de l'Horizon. Baina ez du sari araman, orduan... Ez du sari araman, baina, bueno, nik uste dut aipatu behar dugu baita ere, zen, egondo dire bilekor. Baina, ni ere postutzen naiz, zertikan, gure taldeko gazteenak danak zeuden eta argi zeukaten Monosek izan bertzuela. Orduan, adin geixo daukagunak esan dugu. Oso ondo iritzen zaigu. Oso klasiko bihurtu gara, ni bentsatala daukan neure burua, eta kaso egin dugu gazteek zaukaten bizipoza horreri. Zinemaldian proiektatu diren pelikulen inguruko informazioa jasoko zenuten, seguro bat baino gehiago ikusi duzuela ere bai, zuek uste duzue LGTB munduaren gaia ongi islatzen dela zinemaldian? Ba, urtean agian gaia, gure gaia izlatu baino gai transversala izan da. Ez ditugu pelikula, gure deitzen dugu pelikula aktivistak. Bakarra izan dugula aktivista, deitzen dela Me Llamo Violeta, Nacho Vidalen alabari buruz dela, dokumental bat. Baina beste pelikulak, ez dakit, gure gaiak, ez dakit, zeharkatu dituzte pelikulak. Bai, beste urte batzutan adibidez 120 pultsazio ietsari buruz egoen oso konkretuki. Barbajar. Dallas Buyer Club. Izan du ditugu urte batzutan alako pelikula esaten zen duena, honek izan behar du, zer digan, behar dituen helburu guztiak eta boleto guztiak dauzka. Aurtengoa ez, aurtengoa gehiago, izan duela hori, bazuk esaten zenuna Landerez, horregon du da sekula baino pelikula gehiago, zean amabi pelikula eta bi korto izan du ditugu aparte, beraz izlagatu egon du da gaia, bere kolore eta pintzela da guztietan, baino nola potenterik ere ez, baino bueno, nik uste dut Landerreko sondo adierazidu Monosek dauzkan bitxioiek ez, eta pozik gaude erabaki horrekin ere. Oso gainea. Bilera asko izaten dituzue egun hauetan, edo nolakoak izaten dira egun hauek zinemaldian zuentzat? Bilera bakarra izaten dugu. Bakarra? Bilera, oza, deliberazio bilera bakarra izaten dugu.
ostegunetan, izaten dela. Gertatzen dana da, eske asko pentsatu dezake guk zinemaldiaren garaian pelikulak bakarrik ikusten ditugula, eta ez da horrela. Zinemaldia bakarrik ez da pelikula ikusten, ez da? Nik adibidez aurten oso pelikula guti. Ikusi ditut, las de obligado mandamiento esaten ditugunak, oza, behartutan agoenak gero saritu behar baitugu bat, eta oso gutxi ikusi ditut hortik kanpora, ez du dalako demorarik izan du. Baita ere, aipatu nahi deu, guk enkuentro batzuek sortu genitu, dela sei urte, programatzaile Iberoamerikar pilo bat laguntzen ditugu etortzen Donostira, eta elkartzen ditugu Tabakalerako lan egun batzuetan, ba, bertako estatu mailan dauden beste errealitate askoekin batera, eta hor lan handi bat egiten den, guztion artean. Eta horretanak atzetik lan handia bai. Jende hartatu egin behar da, lagundu inmertzaio maletekin batzutan, hartuko txea eta lagundu joten, janariak prestatu behar dira, lekuak txukun utzi behar dira, zan aizaitut atzetik Bolondres lana gaina, osea gu Bolondres talde bat gera, gehituko kide geanez, gehitu Bolondres moduan funtzionatzen du, eta bueno, bai, saiatzen gera egiten gauzak aliketa txukunen, baina horren atzean beti ordo asko daude. Beraz, bilerak egiten ditugu urtean zehar, zertikan latinoak bere ritmoa darama, eta baita ere gaina hilabetean behin gutxienez gustatzen zaigu elkartu, afari merienda bat egin, elkartean... Nola ez? Ikusi, bai, hortan, eske bestela gero etxea joan, eta bakoitza bere afaria prestatu behar du. Eta normalean gaina, ba, zazpiter diak, zortziak izaten dira juntatzen geaneako, eta orduan, pues, afari merienda bat egin, eta hor, bueno, taldea egin, taldea sortu, taldean ezagura horiek ere pertsonalki ezagura horiek ere landu, eta joaten gea latinoa lantzen. Ongi. Eta festivalan garaian denbora gutxi. Ni filmak ikusten ditut, pila-pila bueno, bat, eta gero gaine elkarrizketa baita egiten ditut, eta hola. Eta orduan, Kruzatu iten gea, zeharkatu, gurutzatu iten gea bidean. Noa zoa, zonetara, ara, behar duzu laguntzarik, pues bai, egin lagunduko dizutotan, eta gero gaine Landerrek, direktore guztiekin entrevista pertsonalak eskatzen ditu eta entrevistatu egiten ditu. Eta azkenean, ba, ostegunean bai, zazpitan elkartzen gea. Epai maila txortzen eta jartzen dugunean ordua, osatzo ere ordo tapiko ondu ginen alkarrekin, bai. Ba, bueno. Baina beno. Guztia dudana zitz egiten, ez? Aurten hortz guztia dauzkagu, gazik, ez ditugu galdu batzo. Bueno, bikote, proposamen bat eginen dizuet. Zuen elkarrizketakin bukatzeko zeiru itzen zaizue, esan dugu ja, monos dala Sebastianeko irabazlea. Irudi batzuk ikusten baitugu? Espezial. Bueno, mila esker. Kozatu. Eta mila esker zue baita ere urtero gomidatzen gaitu zue eta gustu handiz etortzen gara. Eskerrik asko zuei.